ez daukat minik, zerik kasua. Aupa lagunok, zelan zaudete? Gaur, gure osasun egoeraz informazioa eskatu eta emango duzu. Nik gaur eztarriko mina daukat, baina lasai, soluzioa dauka. Orain ez daukat eztarriko minik. Eta zu, zer modu zaude? Baduzu minik? Bideo honetan, Peiok pilotari bat elkarrizketatu du frontoian. Pilotariari bere eskuei buruz galdetu dio Peiok. Zer modu zaude? Tira, partida jokatzeko gogoz. Hori seinale ona da? Bai, oso gogotxo etorren naiz frontoira. Zer moduz eskuak? Primeran, ez dauka bat ere minik, oso indartxo dauzkat eskuak. Kazetariak pilotariari zer moduz zaude galdetu dio. Bere egoera zein den jakiteko. Honela dago osatuta esaldia. Galdetzailea eta egon aditza. Galdetzaileak zer moduz, nola eta zelan izan daitezke. Bereziki gorputzeko atal bati buruz galdetu nahi baldin badugu, atal hori galderan azaldu behar da. Honela dago osatuta esaldia. Galdetzailea, eduki aditza, batzuetan isilik, eta izena. Adibidez, zer moduz eskuak, kasu honetan isilik dagoen aditza, dauzkazu da. Eta nola daukazu eztarria? Erantzuteko honelako esaldiak erabiltzen ditugu. Erantzuna baiezkoa denean, izena, batzuetan izena nongo kasuan, izena eta eduki aditza. Adibidez, tira, oraindik mina daukat. Nik gaur eztarriko mina daukat. Eta ezezkoa denean, hau da egitura. Ez, eduki aditza, batzuetan izena nongo kasuan, singularrean, pluralean, edo mugagabean deklinatuta, eta izena zerik kasuan deklinatuta. Nik ez daukat minik. Nik orain ez daukat eztarriko minik. Adi, ezezko hauetan, aditza beti singularrean. Pertsona bati bere osasunaz galdetzeko, zein dira galderak? Zaude? Zer moduz zaude? Nola zaude? Zelan zaude? Orain bete hutsuneak. Nola eztarria? Nola daukazu eztarria? Nik gaur eztarri mina daukat. Nik gaur eztarriko mina daukat. Nik orain ez daukat eztarriko nik. Osasun egoeraz edo egoeraz orokorrean galdetzeko. Gorputzaren atal bati buruz galdetzeko. Gorputzaren atal bati buruz baietz erantzuteko.
gorputzaren atal bati buruz ezetz erantzuteko. Ondo izan, hurrengora arte.